El lugar altxasura eta gezurra badirudi ere, ez dugu inolako checkpointik aurkitu sarreretan. Hori bai ona heldu eta airetik kontrolatzen izan ditugu goizean goizetik. Altxasun bosgarren urtez jarraian ospa eguna ospatzen da. Indar errepresiboei gonbitea egiten diete era alaitsu batez alde egiteko. Gaur goizean trikipoteo bat izan dugu eta indar errepresiboiek Guardia Zibilak espreski bere presentzia izan du hemen. Mehatxu bat izan dugu karroza horiek eraman behar zituztela. Zer gertatu da eta ze ari da gertatzen orain hemen? Bai, bueno, ba, goizeko lehen ordutatik ez, ba, ja somatu dugu presentzia, lehenik eta behin helikoptero bidez, ja, zeuden plazak eta herri guztiari bultak ematen. Eta gero hori, ba, irzitzeko abitsua munipen bidez, ba, deitu dutera txakurrek udaletxera, eta orduan esan zuten, ba, osartu behar zirela eta eraman behar zituztera karroza guztiak. Orduan bez esan diete ez sartzeko, ez diete printzipio zutzi sartzen, baina hori, ari dira behinta berriz, mehatxu egiten, ba, hori, sartuko diela, ja, gruak eta makinaria guztiak jarri dut ere bai, eta hori, orain txobertan ikusi ezakezue, ba, jarri ditugula maiak, karrozen inguruan, ba, hori, kasu hipotetiko batean, etoriko balira, orain, ba, bizkat hori, arresi edo itxura hori egiteko. Eta ber. Eta bost urte dira, ia, ospatzen dugula hemen ospa egun hori, ez dute ulertu, zerbait ulertu dute, nola dago sakana orain? Hombre, nik uste ulertu dutela, ematen ari diren rebulo guztiarekin, ez, bestela ez bali ere importatuko, ba, utziko digukete egiten lasa jaz, eta jazta, orduan ikusten da eta ba, mine egiten diela hau, berez, ba, herri mugimendu nahiko potente batek, mendi joateko esaten die, eta ja, bosgarren urtez esaten die jarraian, edo, asik, Bueno, eta hemen lasai bazkaltzen geundela, entxaladarekin ginela, paiara oraindik iritsi gabe, susto bat izan dugu. Guardia Zibila agertu da hemen, karroza batzuen bila, eta ze gertatu da. Bueno, ba, goizeti bagenek egunez, etorri zitezkela, ja bisoa zegoen, eta hau jalaitu dugu gure egunarekin, gure baimenarekin, guztiarekin, eta hori bazkaltzen geundela lasai, bapatan agertu dira, hasi dira maia mugitzen indarrarekin, osekei, hasi gara gu, aber, kepasa, ezak izer, eta sartu ziren bortizki eta hasi da dena usten, kriston jale armatzen eta hori bizkan hori izan da. Que no les ha gustado. No les ha gustado. ¿A quién? Joder, cago en Dios, a los de verde han llegado y que no les gustaba. ¿Y por eso se ha liado? Hombre, claro. Sí, ¿por qué? Que estaba demasiado hecha. Está bueno, hoy fallarik gabe gaude, baina bukatzen da hemen ospa eguna o no la dator. Bueno, saiatuko gara, bueno, berez ez diegu utziko haien helburuarekin saiatuko gara gure helburuak betetzen, ez diogu utziko haien nahiak betetzea, eta orduan saiatuko gara ospagun aurrera eramaten, jarrituko du kalejira egiten, jungo gara kalejiran berdin, ez eta faiak ez izan lapurtu egin dizkigutelako,
egingo ditugu antzerkiak, egingo ditugu gero gauean arte egongo dira antzez lanak eta gero gauean izango ditugu kontzertu batzuk, egingo dira bokatak txosnan, eta jarraituko dugu berez Ospaguna eta alde hemendik mezua erritik zehar zabaltzen. Bueno, hor utzi ditugu kale jiran, giro honean, antzespen ezberdinak egiten, eta gauean ere badute hemen dantzaldia, kontzertu ezberdinak dituzte, hor badute txosna bat, jatekua eta datekua sobran ere bai, eta bueno, gu geuk ikusi dugu argi, beharrezkoa dela ospa egun aldarrikatzea beste urte batez ere bai, zerderaz esaten den bezala, nos han jodido la comida, eta guk ikusi dugu hori, ez gara paellara heldu, sobran gelditu da paellera oso bat, eta bueno, ba, hemen uzten dugu aldarrikapen egun hau, beharrezkoa dela konfirmatuz.